irize da harreman instituzionalak izateko tokile, ez dut nahi gure. Eta horren nintzako kasu honetan bizina sosaetan, da irize, ez dakit, agurain ez da konsideratzen irize, konsideratzen dut irize Gasteiz. Herrien lan egiten dut, eta herriko bizitzan, nahiz da herri honetan ez nintzen jaio, herriko bizitzan usteot integraute nahuela, ohiturak eta jarraituaz, eta herriekin, irizekin, ni irire junaz, produktuek sartzen, irire junaz erosketak estrak egiten, irire junaz trafikora, ogasunera, eta hori da pizkatxo bat dodan harremana. Eta farran, indek. Betianik esan dute, ni herri batean hemen Kanpezun jaio nintzala, eta aztan egia. Ni berez Gasteizen jaio nintzan, eta Gasteizen baita ikasi nun, ez da, lehenengo urteak eta lan, pixka Gasteizen arte, Gasteizen ikasi nun, baina ala ere, ostiralen izitzen zenean, etortzen nintzen Kanpezura, eta hemen egoten nintzen bai asteburutan, bai udan, bai azkenean opor guztietan, ez da. Eta, baino berez, ja Gazte nintzenean, ja nenkanen egarria zan pixkat urbanoa izateko, ezkenean mundua eta hiriak ikusteko. Eta, hortan ibilintzen baita Nueva Yorken egon nintzen bizitzen eta dana, eta, nik uste ja, 30 piko ja urte nituenean eta holan, pixkat nakala bagarria eta nezezia utza herrira bueltatzeko, ezta? Eta oin badamatzat ja 3 urteia bueltan, nire herrien eta Kanpezun, eta berez, posposinago, eta zuzatzen duzun bezala, ni askinean oin hiriarekin, leheno guztia egiten duen hirian, eta oin egiteituan gauza bakarrek hirian, erosketa ekstrak egitekotan, eta erakundekiko asuntuak egiteko, eta gutxi, ni farrak herrian bertan egite ditut, osea, herrian egiten dut gauza gehienak. Eta Araban 14 urtetan bizizeten, eta usteot, harremana, hiri eta herri arteko harremana ezberdine dela. Araban eta Bizkaian, nik ezautu dodazen bi errealitate horretan. Eta hemen nik usteot, harreman hori existitzen dela, hein handi baten, gaur egun bebai, ze irizen bizidan jentiek, herri bat deuko. Ez da nire ekikek euken baserri bat, edo nire ekik esan baserriku, edo nire birramona. Hemen da nire eke askoz jota. Edo ni kasu horretan, Gasteizen bizidan, jente gehiengo handi batek herri bat deuko. Orduen, nik usteot distantzia herri-hiri hor baino gehia dauela kulturan. Bai sortu dela distantzi handi bat hiri eta herri kultura artien. Eta kulturalki herri baten izeera, jarduerak, eta horretan bai galdu dela harremana. Irizen bizidan jentiek, nahiz darriko izen, eta herrizen bizidan jentien artien. Nik apurtxo bat hori ikusten dut hemen. Ados nago, eta nire kasuan nik Kanpezuko arabatarra naiz, patatero hutsa naiz, baina egin ditu dala Gipuzkoan 16 urte baino gehiago, ia 20 urte. Eta diferentzia hori ikusten dut, ezta? Azkenean, hemen gainea, nahiko txikiago dira, eta batez de Gasteiz nik uste dut herriko jendea zeiniko hiri bat da. Berezuk ezaterantzak ezatun bezala, azkenean jende guztia Gasteizen badu herri bat. Bere aite edo bai da ama edo bai. Orduan erlazioa, da, baina bai kulturalkin nahiko desberdina dela, orduan. Nik uste, hendikan, nahiko harremana dagoela, azkenean erraz da Gasteiza jutea eta erraz dago izan barriko luke, baina erraz dago momentuz, baina bai kulturalki oso desberdina gea. Nik uste aurten gauzatxo batzuk aldatu egin direla.
landa eremuen inguruen eta persezinioien eta etorkizunera begiren pizkatxo bat aldatu dinala baike. Nik uste dut, ez dala emoten alanda guzti, buelta bat herrire, ze oin herrietara buelta daun jentiek ez da bedin renuntzio iriko etxera. Orduen, ez dakit, apurtxo bat ikusten dut nik, bizi tokizie bai, baina, pues, han bizi eta hango nortasuneri utzi, pues hor, pizkatxo bat falta dala. Eta ni, pues, baserritarra naz, izenaz, naz, buruz bizotzez da dana, eta ni desiragarri neuke baserri mundueri lotute dauen nekazal esparru bat, garatua eta eskaintzen dituna produktu osasuntzuek, zaintzen da bena inguru girue eta jakinduri hori ez da bena galtzen eta pizkatxo bat horra lotute. Bai emon dezku COVID egoera honek balio bat mundu guztik balio ostatu dau naturarekin harremana oraingoen. Eta ikusten dugu mendizek esaten da, ez demago joa jente dugu menditxetan. Eta egize da, baina ni 57 urte ditut, eta ni gaztetan domekero jote dinen mendire. Eta ni egon dana gaztetan gorbeizen, eta egoten zan, ongo antzeko paezio. Mendire jote dinen kultura, ez zan igual gaur egunekoa. Beste kultura bat zan. Nahiko neuke, edo desiragarrize, herri bizize eta herri parte hartzailea. Eta, ez dakit, usteok gerotxua ipatuko bazela zer izan mozan bizize eta zer parte hartzaile, baina bi kontzeptu horrekin izan mozan nire herri desira. Ba, ni nahiko adoz nago barantzakin, azkenian, ez da, nik uste dute azken aldi honetan bai pixkat modan jarri dela pixkat herrira bueltatzea edo behintzat hurbiltzea, nahiko mugimendu nabaritu dugu hortan be bai, baino bai ez deuna nahi, nik ez duna desiratzen be bai jendia etortzea pixkat lan, edo loitzea, ez da, eta gero bueltatzea, bere egunez egun bueltatzea, bai irira edo tal. Nik uste dut, nik destiratzen duana da, lehenengo, arrastasunak eukitzea hemen, adibidez mendialdean, jendia etortzeko bizitzea, baino, etortzen da jendia be bai, pixka kontzentratuta lurrarekiko, kultura hori pixka mantentzeko edo behintzat ikasteko, ezta. Nik uste dut, herri batean bizitzea ez da bakarrik entorno naturalago batetan bizitzea, baizik ez da beste konpromisu dakagu lurrarekiko, eta gure bai mendiarekin, bai gure ekoizlekin, bai gure nekazal lanarekin, eta nire desiatzen duana da jendia etortzia baino pizkate honea bebai lan eitzea eta gure kultura edo herrien kultura bebai pizkat baita sustatzeko eta edo bultzatzeko. Balio bat hemen, baita alderatuta, ezagutzen dudan beste realitate bizkaitarrakin, eta da lurren publikotasune. Lur portzentai handize, 80, 90 da hemen barrundi inguruen publikue, eta nik uste dut hori dela balizio bat indarrian jarri behar dana, mantendu behar dela, horreri lotute dauen. Kultura guzti, bai suertiek, bai auzolanak, bai hor dauela, zerbait ez duguna apreziatzen. Gaur egun, lotute nire adarre, nekazal adarrari adibidez, eta entzuten dugunin ganaduko purue, konsumo aldetik, murriztu behar dugula, haragi konsumu eta,
Baina beti kontuen euki behar dugu, beste funtzio bat aberiena, dala mantentzie eremu horrek, duguzen baso eremu publiko horrek. Orduen nitzako hori da, badillo, indartzu bat, badillo erantzi bat, dekona inguru honek. Natura, kriston balizue, nik usteot nire kasutik, lautada zeharkatzen dago, autobide handi batek, ez? Eta, dekoz bere alde txarrak eta bere alde honak, baina, oso ondo komunikaute gara, ez? Balio, erantzi moduen hartu nahiko neuke. Eta nik uste, kriston aukerak dituela bizigaren paraje honek, ez? Eta asuntu da, aukera horrek berton bizidan jentia errespetatuaz iritsize, egingo dugu ibilbidiek. Bai, bertoko jentiek zeinetan nahi ditu ibilbidiek, zeinetan jentiek ikastaro bat egin behar dago lehenengo, edo, zelan transmititu jentieri, zelan ibili behar dan beste toki batzutan, segu Gasteizera goi esenien, badakigu otako txartelak zelan funtzionatzen dabe. Eta horra funtzionatu behar dugu, ez? Eta dakigu, beste arau batzuk irizek dituenak. Baina irizen bizidan jente askok ez ditu ezagutzen landa inguruen ibilkeko arau horrek, ez? Bai, ni, berinetan, nago arantzakit baten nago, eta nik ustute, balio erantzi hori nik ustut, natura dela, eta azken natura hori natura publiko izatea. Azkenean nik hori egiten du sentimendua, komunidade sentimendu hori egiten duena auzolanak, eta guzti hori nik ustut hori bakarra dela, beste lekuetan ez dena ezagutzen, eta azkenean hori egunez egun baitan abaitzen da, bai jendea gu batikan laguntzea, usoak jakitea izatea, ezta, nik ustut. Eta, eta batez beste zaukera indartu behar dira, nik ustut, mendialdean nahiko nik ustut komunikazioa nik ustut pizkatu hobetu behar degula, eta ere pizkat bai, adibidez, jendea etortzeko, alokairuak eta lan errazteko, badaude etxe utzi pilo bat, baina jendia ez du alokatu nahi, orduan nik uste erakunden aldetikan bai erraztea pizkatori bere nesteak alokatzea eta holan, eta nik uste bai naturarekiko eta gure kulturarekiko lanak pizkat arrastea ez dakit kurtsioen bidez edo laguntzen bidez, baina nik uste dut hemen baditugula baliobide pilo bat lana sortzeko, bai turismo aldetikan edo bai naturarekiko lotura dauden pilo bat gauzekin, eta nik uste dute erakunden aldekin bai pizkate azuta gaudela, eta nik nahiko etorkizuna daukagula, eta gure etorkizuna araz izan behar da. Hemen sortu behar dugu lana, ez diritan. Esan dut, herri bizizek behar dugu zela eta parte hartzaile. Eta nik uste dut etorkizune horti doiela. Herrizien biztan lengue finkatzeko, izetiek zerbitzuek. Zerbitzuek dire eskolak, zerbitzue da osasune zentrue, zerbitzue da garraiue, zerbitzue da etxe bizitza, zerbitzue da komertzio jarduera ekonomikuek posible izetiek herrietan. Eta badakigu, gauz horrek, herri baten eskaintzie ezin dana viabilidadea azterketa baten bitartez gauzatu. Horren viabilidade herri baten ekonomikatik arutza doie. Sozialki eta inguru giro aldetik baloratu biherra da. Eta orduen, etorkizune hortik da. Eta gero, hori alde bizitik ez, eta gero alde parte hartzailetik, nik araban ikusiko neuke, ikusten dut oso garrantzitsue, buelta bat emotie, kontzejueri, herri batzar horreri, eta horreri etorkizun bat emotie, apurtzu bat usten gabiz, eta iriko jentie herrietara doiena ez dabil integratzen
kontsejuen jardueran, asamblea ireki horretan, antolatzeko forma horretan. Orduen, hortik esaten dut nik bizize eta parte hartzaile. Bueno, ni da bat, aipatzen doana, ez nire abotzez, baina bai nire lankide da nire inguruen dauen berton hasita jaizotako jentien artien, eta da beti bultzatu dela herrikik alde izetie jentie irisetara. Eta txarto ikusike dagoela, Nespressus edo izetie de pueblo. Eta hori, asko prestigiotzu hau edala, Gasteizen etxe bat eukie eta Michelinen edo Mercedesen lan egikie eta desprestigio hori existitzen dela oraindik gaur egun. Hori, nik ez dut bizi zen holan, nazerako jaio hemen, baina bai sumatzen da, hemen jaiotako jente guztien artien. Eta nik uste dut, batez be, Nespresso bat bada, baite, badibidez, historikoa dreiakin. Ninaz eizan defendatzaile, ez naz historizik, baina uste dut bala jarduera bat existidu bierdan. Zelan, ekitz, baina horrek badeko desprestigio bat. Nik uste dut badirela olako gauz batzuk desprestigiote direnak eta, bueno, bilatu beharkazko sana, egiten damen funtzioen kajatzi gaur eguneko estereotipo hiritarretan. Bueno, bai, ni zentzu horretan ikustu dute txargo egon garela, oin baino ikustu dut estereotipo horiek adibidez mendialdean izan dira pilo bat. Osea, etonek nire gurasoei bultzatu ziren, guztiz bultzatu dituzten irira juteko. Osea, oin bai nik uste dute 60ko, 70ko hamarkadan hori baitzala helburu bakarra. Irira jutea eta han bertan etxe bat lortzea, lan bat lortzea eta holan. Nik uste dut oin nahiko beto gaudela garai hortan baino, eta nik uste dut ditugun estereotipoak bai zera de pueblo edo galako gauzak nik uste dut onerako ditugula baina. Nik uste dut erdi bueltan gaudela eta nik uste dut ez datea ni bentsat daibez, ni irikoa izan naiz pilo bat, eta oin esatea naiz de pueblo eta horan, nik uste dut inbidia punto bat bakala, bai, ez da, nik uste dut oin pixkat, gizartea pixkat buelta manten ari dala, ez da. Gehiago, emun bardu, noski baiet, baino nire ustez, baino behintzat ez da pasadeguna. Leno zan, la jende segon lotxatuta, zateko herria zala, eta berez jendea baita, gezurrak esaten zuen gero irian. Osa, nuko aztan, jende guztia esaten zuen gaztizkoa zala, eta aztan gaztizkoa. Nik uste hori ja pasadegula, eta gaina zan, de pueblo zara, nahiko pobrezea, bazegon gauza pilo bat hor, nik uste dut, mendian lan egiten duzu, behintzatza erdi furtiboa, erdi legalaztea, erdi lapurrazea, bazegon gauza pilo bat, herriko aztena altortzen zenean, nik uste dut nahiko estereotipo txarrak zeudela, baina nik uste dut gaur egun estereotipan herri batean bizidenen estereotipoa nahiko sanoan eta nahiko librea dela, eta nahiko beste garratzi batzuk dalka. Nik uste dute, zan dudaran bezala, nik uste dute oin onerako dela zer de pueblo,